Galdera, zein izan daiteke urarekin egin dezakegun kudeaketarik egokiena? Erantzuna, ibaiei, lurpeko urei eta kostaldeari kalterik gutxien eragiten diona. Eta nola moldatu guk egiten dugun uraren erabilera horrek kalterik gutxien eragin dezan ibaietan, lurpeko uretan eta kostaldean? Ba, lehenik eta behin, gure etxeko txorrotarainoko bidean ahalik eta ur gutxien galduz, eta txorrota behar dugunean soilik irekiz. Bigarrenik, ibaiari erabilitako ura ahalik eta baldintza hoberenetan itzultzea, hartara bertako biziak bizirik iraun dezan. Eta hirugarrenik, kudeak eta guztionek duen kostua guztion artean ordainduta, ze gogoratu, urak ez du preziorik.